azpitia? Seguru, beti, seguru? Zerri dau, ba? Banekie! Alarra jotzen ari nintzen! Hau izinik. Begira lagunok ikusi alduzu ez kapela elegantea ekarri dudan, Dotorea. Txantxu balina. Zen polita, Ze txorakeri esatena, hemen etzeok ez erregan. Tira, ikusi ze polita. Begira, Mirri eta Txiribiton, baina hau alda, sarrera bat egiteko modurik egokiena, Gaizki sartu algara ba, ministro! Gaizki ez, basapiztien eran sartu zarete, baimenik eskatu gabe. Bakigu ganberro xamarra gaituketa. Begira, Mirri eta Txiribiton, nik erakutsiko dizuet urbanitatea. Urbanitatea, bai. Hori zer da? Begira, adibidez, hau bezalako areto txukun batean sartzerakoan, lehendabizi atean, kax, jo, eta gero baimena, sartzeko baimena eskatu behar da. Nola esan duk? Flautas? Leku batean sartzeko lehendabizi kax, jo, eta gero baimena eskatu behar dela? Kos. Mok-mokiz. Kos. Kax, de montre, kax! Txibidon? Tokoton! Txirri, sartzen utziko? Begira, Mirri eta Txiribiton, sartzen utziko kanpotik! Esan behar duzue, kanpotik! Txibidon? Tokoton! Txirri, kanpotik sartzen utziko? Mirri eta Txiribiton, sartzen utziko kanpotik esan behar da bai, baina kanpotik atearen beste aldetik, kanpo aldetik, barrura sartu baino lehenago, ez duzue tutik ere ulertzen, txotxoloak! Txiribiton? Tokoton? Bai, nor da? Tokoton! Bai, nor da, nor? Tokoton! Mirri eta Txiribiton? Badakin Mirri eta Txiribiton zaretela, baina ez aldidazue galdera bat egin behar, Guk zerbait galdetzea, impiusiblea. Guk dena sakiegu, dena! Mirri eta Txiribiton, zue bai zaretela impiusibleak. Zatozte derrepente hona, tira, berehala! Txiribiton, entzun alduk, Txirri aterrantori deikari zaiguk. Etortzeko! Zalduk entzun, Ba orain, izaukegu gogorik jateko. Mirri eta Txiribiton, etorri zaitezte berehala hona, oraintxe bertan, tira! Ni pentsar. Mirri eta Txiribiton, hona etorri! Apenas mamonio, deikari zaiguk esan dia ba. Deika, gaxema! Mira, bai zaudete geldi. Mira, zaudete geldi. Aski da! Mirri eta Txiribiton. Mirri eta Txiribiton.
eta txiribiton! Mirri eta txiribiton, zergatik ez dira zue inoiz kasurik egiten, ez zergatik? Txiri, saiatzen gaituk, Ni saiatzunak beti kasu egiten. Baina bakit gertatzen den? Babukeriak besterik ez duk esaten, eta ahaztu egiten zaizkidak. Ahaztu egiten zaizki. Tira, begira. Lehen bailen kantuen hasiko gara berriro ere, Mirri eta txiribiton. Bestela, kapaz naiz gure saioaren izenburua ahazteko ere, Gure saioa? Bai. Ze saio? Trikitraka, trikitron, Mirri, trikitraka, trikitron! Iritsi da Felipe, trikitraka, trikitron. Iritsi da Felipe, Trikitraka, trikitron. Beti pozik da irribarrez, beti lertu beharrez. iritsi da Felipe, Trikitraka, trikitron. Iritsi da Felipe, trikitraka, trikitron. iritsi da Felipe, Trikitraka, trikitron. Beti pozik da irribarrez, beti lertu beharrez. iritsi da Felipe, Trikitraka, trikitron. Iritsi da Felipe, trikitraka, trikitron. iritsi da Felipe, Trikitraka, trikitron. Beti pozik da irribarrez, beti lertu beharrez. iritsi da Felipe, Trikitraka, trikitron. Onartu beharra daukazue. Nire agentzia matrimoniala dotore gelditu da, bai. Eta publizitate kanpainarako leloa ere pentsatua daukat. Adi, baldin bazaude xaltero, izan zaite nire bezero. Aurrera! Kaixo, moñoña, ligoi profesional baten bila alzabiltza. Ni ez, Cupido! Cupido, estupido. Playboy sofistikatua naizenez, exhibizio eder sofistikatua ere ingo dizuet. Luze, beriala ekarriko dizut, botikina! Popi, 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 popi. Gaizki hasi gara. Ea hurrengo mokoloarekin hobeto molatzen naizela. Aurrera!
hasi eta okerrago jarraitu. Eskerrak oraindik txirri ploripondioa falta den. Harrera, bueltatu txiri buelta. Aurrera! Barkatu, nahi gabe izan da. Txiribiton, guazen udaltzain diara, istripu honen berri eman behar diegu! Tira, zure kupido horrek oso kupida gutxi du, Oso sentibera da, eta hitzgoxoak entzutea gustatzen zaio. Olerkiak eta antzerako txorradak. Olerkiak, tira, entzun bada nire olerkia apala. Zeruko izarren artean, bada bat bereziki argia. Lurreko nesken artean, argitsuena zu, maitia. Apalegia. Beste zerbait improvisatu beharko duzu. Bai, arriskatu. Tira, arriskatuko dut. Enen neskato liluragarri, begi urdin eta hile hori. Izango litzateke ikaragarri zuk baietza ematea niri. Beste zerbait pikanteagoa, bai, beroagoa behar dut, bai. Pikanteagoa eta beroagoa nahi duzu, eseri zaite zure bulegoan eta emango dizut demostrazio itzela segituan. Hori da, jarri lasai, zaude hor lasai, Mutilzar gelditu, zu bezalako Celestina itxusi bat ikaso egin baino. Agur! Hurrengo mondongoa. Kiskali egingo dut. Bai, kiskali. Zatarra, opari mardoa beharka duzu, Andregai aurkitu eta kurruskus egiteko. Kalaminadea. Amuna Martxelonen errepakoarekin, ez zara urrutira iritsiko. Zerbait finagoa behar da, finagoa. Finagoa ez, opari finagoa, neska gazteak, seduzitzeko erregalua. Beraz, atera oparia.
Musikaz estreina. Neska gaztea esan dut. Ez neska txikia. Ara bestea. Bai. Kakanarrua etortzen denean, labean sartu eta afaldu egingo dut. Bai, afaldu! Ara, senyora, nik esango dizut, zu esalako Andregai pinpirina konkistatzeko zer egin behar den. Oso kaballerosoa bainaiz. Aizteko, lore txorta ederra oparitu behar zaio. Hau, adibidez. Gauzak okertzen hasten direnean, zure kategoriako dama bati noski eserleku egokia eskaini behar zaio. Zatoz, jezarri hemen nire ondoan. Dena ondatzen denean, asken taktika, ispiluarena. Ispilutxo, esan, printzesa moñoñoni, zein den, gatzagatik, San Prudentzioraino, dagoen pitxurririk potxokinena. Aixue, nik pertsona bakarra ezagutzen dut, agertu orduko ispilua apurtzen duena. Nor da, senyora? Kusina, seguro! Ederki badut bada, azken erregalia intxortako tximaluse zikin honentzat. Kategoriako kolonia Chanel きき
Mirri, Txiribiton, enekien hemen zinetenik, min hartu aldo bizkarrean. Lasai, Txiri, ni bizkarra ondo xaok. Nire makile horrek ematen zidak pena. Nire makila oso ondo zegok. Nire bizkarra ere bai. Txiribiton, askar masajea. Horrela ez. Birri, Txiribiton. Zer iruditzen? Zer iruditzen? Zer iruditzen? Bai. Ja, je, ji, jo, ju. Zuek barre egin orain, baina gero egingo duzue barre nik pilota zulotxoan sartzea lortzen dudanean. Txiri. Zer? Eta xertarako sartu nahi dut pilotatxoa xuluan. Galdetu aldio pilotatxoari xuluan sartu nahi ote duen, Zer dio pilotatxoa, Txiribiton? Ikusten! Mirri, Txiribiton, ez da pilotaren kontua. Hau kirol bat da. Golfa. Eta ni prestakuntzak egiten ari naiz, orain egongo den lehiaketa garrantzitsu batean, irabazi nahi dudalako. Eta balakizu ez de sari dagoen hor, Kopa eder bat! Kopa hori, geuk irabaziko diegu, gauza guztietan honenak garelako, eta baita horretan ere. Mirri, Txiribiton, sentitzen dut, baina makila hau nirea da. Eta guk, profesionalek, ez diegu bestei gure materiala uzten. Beraz, momentuz, ikusi eta ikasi. Txirri, lasai, segi ide makilarekin, Guk behar diegun guztia badiagu eta. Guk Euskal Golfa egingo diagu! Txiribiton, ez alduk kopa irabazi nahi? Badaki zertatzen saion. Nik irabaziko dudala badakienez, ez du parte hartu nahi lehiaketan. Orain ikusiko duzue, norden Mirri goflaria. Txema Olazabalen, irakaslea. Urrutina botalia! Wow! Ez, Mirri. Pilota ukitu ere ez duk egin, Mirri. Orduan norbaite mugitu izagarra, Inork ez dik mugitu ire hankatartean dagoelako eta izkutatu dualako, Mirri. Ikusten, hemen zizarea xaok. Zizarea mugitu dik izagarra. Zizarea duk kulpantea. Mirri, nik horrez diat zizare bakar bat ere ikusten. Ez? Ez. Nosten, nik jendu dago. Tira, alde itzazue, nik erakutsiko dizuet eta nola jokatzen denotan. Alde! Txirri! Urruti bota bere alduko, urrutire bota bere alduko. Mirri, urrutira ez, zuloraino bota behar dut, zuloan sartu beharra, baitut? Konforme. Txorro! Zer, Txirri? Moskortu aldaire pilotatxoa? Moskortu...
nik erakutsiko dizuet nola dagoen nire pilotatxoa. Ea. Txirri! Zer? Mesedez, ondo kontzentratu, Ondo kontzentratu. Bai, noski. Baina non dago orain nire bola? Mira, txirri! Airean! Urrutira bota du. Bai. Itxoin. Zer? Antxatorrek! Txirri, baina zenba bota ditu. Han beste bat, pla! Txirri, baina zenba bota ditu, beste bat, Aizue, ikusi alduzue, lasarteko sausta baserritik ekarri daten xestua sagarre derrez eta arrautza freskoaz beteta. Zertan zabiltzate? Golfean. Golfean? Nahi jolazten. Zer ondo? Zuk ere jolaztu nahi alduzu? Ez. Ni otar baten bilan abil. Lasarteko sausta baserriko maritxuk ekarri didana sagarre derraz beteta eta arrautza freskoz. Bekizu zetik ekarri egun gero merienda derbat egiteko. Ez da bau izango otarra. Bai. Eta buru gainen daukezun txorikaka hori ez da izango maritxuk bidalitako arrautza dozena. Txirri, baina. Eskerrak gutxienez 3 sagar geratzen dira. Mirri, hartzazu bat. Txiribiton, hartu bestea. Ta 3. niretzako, eta gainera bategabetzeko zaitut, naskarrikeri hau indezulako. Hoxe. Jan, txon, oraindik ez. Tira, zatoz txirri, zatoz aurrera, mesedez. Aizue, gauza bat esan behar diegu lagun hauei. Gu, hemen dibagozela. Gezurra! Txiribitonek eta biok etzaukeagu sudur luzerik. Sudur gorria baizik! Sudur gorria! Eta orain denok askar jantzi sudur gorri boron bilan bera baita denon zako askatasun maratila. Eta orain denok azkar jantzi sudur gorri boro bila bera baita denon zako askatasun maratila. Sudur gorri boro bila poxaritzako maratila. Sudur gorri boro bila poxaritzako maratila. Eta orain denok askar jantzi sudur gorri boron bilan bera baita denon zako askatasun maratila. Eta orain denok azkar jantzi sudur gorri boro bila bera baita denon zako askatasun maratila. Sudur gorri boro bila poxarentzako maratila. Sudur gorri boro bila poxarentzako maratila. Pra
Bertan jarriko dion. Etxe. Fumando espero al hombre que yo quiero. A ver, que gaude que bene, compañero. Ja lo creo. Neskamia besteik ez zaigu falta. Hemen da txirrizpian eskamea martxan! Txin-titi-txin! Oraintxe bai gaudela, pitxin-pitxin! Ulala, txulufrinako markezak ematen dugu. Oh, baron de Txiribiton, zertarako nahi duzu erratza pasatzea? Dena garbi dagota. Dagoeneko ez dago horren garbia. Garbitzaile eskasa? Kito, Jesus, Maria eta Jose, ze moñoñoa den turista profesionalen bizitza. Txirrizpia, hemen Lorenzo gogora estintzen dik, seguro, bista hobea dagoela hortxe. Zikina? Zine dela, den, jabe izatea! Zena, txirrizpia. Ulala, hemen ere oso bizta kaskaga dago, Ja lo creo, desastrosoa. Ale, Ale, garbitu pixkat. Pika. Vale. Ulala. Txirrizpia, txiribiton aspertzen ari duk. Ulala, zergaitik ez diguzu zerbait abesten agatxaldea alegratzeko. Oso derki. Benetako repertorio ederra daukartoretarako. Entzun! Txantxibirin gabiltzanian, elorri joko kanian, amalaua txorropeta jotzen, zazpistolen ganian. Astu txiki-txikia, atxuak berrita Oso eskasa. Tira, Zerbait animatu. badut beste bat oso polita, gogoko duzuen. Ah.
macho, errenteria dendari. Donostiako hiruga macho, errenteria dendari. Zerbait sakonagoa nahi duzu ez da? Bai. Entzun bada. Quisiera volverme hiedra y subir por las paredes y entraré en tu habitación por ver el dormir que tienes. Pron! Aixak, bitzetan esan da. Zirrara garria. Aizu txirrizpia, seguru itxur horrekin dantzane primera moldatzen zehala. Ze, itxur horrekin Vitoria Bekan ematezu. Moderneria eman diozu, eta argi dago txirrizpia klasikoa dela. No rompas más, mi pobre corazón, estás pegando justo, entiéndelo. Si quiebras poco más, mi pobre corazón, me harás 1000 pedazos, quiérelo. Nik esango dizuet, zein dantza gustatzen zaion, txirrizpiari. Diskoteka guztien porruxal da! Mayonesa, ella me bate como haciendo mayonesa. Todo lo que habían tomado se me subió pronto a la cabeza. Mayonesa, ella me bate como haciendo mayonesa. No sé ni cómo me llamo, ni dónde vivo. Pocha, miserable, afuera. Ale, txirri, mugi purdia, ez tarria zikuña daukat. Egarriak akatzen. Ze gustura hartuko dut, koktel freskagarri bat, margarita light. Txirrizpia, txiribite ongaxoa, goseak amorratzen dago, begira. Ekatzak besterik espadare, azopa pixka bat, tripa engainatzeko edo. Wow! Euli bat? Sea posible. Eulia! Ez da ordainik gabe geratuko. Hau, narraskeria! Txirrizpia! Zer! Narraskeria, horren narratza baldin badago dena, zergatik ez du pixka bat txukuntzen. Ondo da, txiribiton. Erretza hartuko dut eta pasako dut.
Bai, esan, nik oso txukuna ikusten dut, ez dut garbitaren beharrik. Ba, lasai, ez zaitez eskatu. Berehala konponduko dugu, txukuntasun gehiagizko hori. Ea, kuadrilla, prest denok, 1, 2 eta 3! Bai. Listo, Chirri, kaso. venga, zeak entoki el kukulua emateu. bai. Txerri korta, ulala. Esaten nuena, bai. Hartuko dut erratza, baina ez hau garbitzeko. Zuen ipurdiak berotzeko baizik. Ze, Mirri eta Txiribiton, serenata ematera, ala? Txirri, triste geudek, triste, oso triste, ilun eta itxun. Baina zergatik. Zergatik, esara izenteratu. Atzo, hil ziren, amarratxo. Ez dute zerrentzun ba? Ba, kantak garbi asko esaten du. Atzo, hil ziren amarratxo. Kantak, baina hori ipuina duk, Mirri, ipuina. Ipuina. Atzo! Atzo itziran amarratxo, baldinagoa merkatz espada, hilko dira de beste asko. Atzo itziran amarratxo. Atzo, txun, gaur ere txun. Beti txun, kaitxoko. Txaspi librako oio txuria, aseriak gaur handigo. Atzo, txun, gaur ere txun. Beti txun, gaitxoko. Txantxibirin gabiltzanian, elorri joko kalian. Amalau atxo trompeta jotzen, zazpi astoren gainean. Astuak ziren, txikiak, Atxua berriz, kristona. nola demontre konpontzen ziren, aztezkoren gainean. Amatxo, nahi dezu nian, jokaixu loterixe. Zeatik, nahi degulako, ondo pasau, Andre Maixe. Amatxo, Nahi dezu nian, jokaixo loderixe. zeatik, nahi degulako, Ondo pasau, Andre Maixe. Asigoiko kaletik eta bekoraino, ez da ederragorik Madalen txubaino. Ai Madalen, ai Madalen, zure bilen, orain baino lehen. Andre Madalen, laurden erdi bat olio. Aita kornala ekarritzian, ama pagatuko dio. Ama pagatutzen espadio, aita pagatuko dio. Aita pagatutzen espadio, hor konponeta jalio. Atzo itziran amarratxo, baldinagoa merkatz espada, hilko dira de beste asko. Atzo itziran amarratxo. Geldi, Txiribito, baina zer dezu, orain ere, baina zer gertatu zaizue. Hasi altzen... Ez diate zer ulertzen, Txiribiton. Txirri. Zer? Nahi alduk nik esatea, zer gertatu den, nahi alduk nik esatea. Bai, nahi du, zer gertatu da ba? Bai, begira, hau. Baina txoratuta lago, zer egin dian nik, Mirri? Ez ditak ezer egin, eta Txiribitonek ere ez, baina begira, sekulako darraritxoa sartu zeidak, eta ezin gelditu duenez, begira.
Gaixo nahuela uste diat, gaixo nahuela uste diat. Gezurra diola? Ez dakit bat txiribiton gezurra dion, Nik mirri gaixo dagoela, esango nuke. Nire ustez estresa izango du. Ez da mirri, ez dalago zerbaitegatik urduri, ez alzik zerbait gertatu. Bai. Lehenago txiribitonek nire belarri onduan, globo alertudik eta oso urduri jarri nauk. Estresetuten atxoke, estresetuta. Ikusten, banekien Nikolako zerbait bazala. Hago, txiribiton, baina honek badik konponketa. Amai. Ekarri joan mesedez, manzanilla, bai. Kamamila hartu, mirri, eta horrekin sendatu egingo, horrek, lasaitu egingo hau, eta gire dardarizua edabat joango zen. Manzanilla hartuta? Manzanilla hartuta, begira. Manzanilla. Edantzak, hon egingo diketa. Txibiten emaidak, aboi. Baina txiribiton ze kamamila ekarri dio, nik infusioa esan dian, motel. Ikusten, infutsiga. Zer? Sí. Arrazoi du, txiribiton. Hipnotizatuzak, bai. Hipnosierekin lasaitu egingo goiz eta dardarizua erabat kenduko zen. Ja. Apo, txiribiton. Mirri grabeago benetan. Grabeago, txiribiton, eldu zapi sortatik. Nine honek hemendik helduko dira. Eutsi fuerte. Geldi da, ea. Hoxe mine mate jasu. Ea, hola. Hoxe mine mate jasu. Ai, quieto paro. Geldi. Bai. Hasi ez lasaitzen. Bai, nik uste ja sendatu nahi zela, Bai. Beira, sendatu nahi. Hori. Sendatu nahi ze. Berriz, Mirri ere gaixotasuna larria da benetan. Beraz, konponketa bakarradik, txiribiton. Batxekia ezin den konponketa bakarrori. Zer? Pastele susatutako merienda. Mirri ez. Txiribiton ekartzak. Eta segituan ekarriko dira beste gauzatxo bat, beraz, hago hemen geldi. Amai? Zer izango den pastelak espadera, ez dakit. Urdai aspiko bokailoak. Hau duk maia. Hau da maia, bai. Orain eskuak hemen eta hemen ipinitzak. Gusto handiz gaina. Geldi, eta orain... Kitxo! Txiri! Baina. Zer egin berriak. Ba, ire gaixotasun horretarako konponbide bakarra, ire eskuak moztea. Txiribiton, ator! Txiri, mesedez, txon. Dena gexura zen, Txantxetan ari nintzen, mesedez. Txantxetan ari nintzen, asai, mirri. Txiribitonek ere txantxa bat egin egin eta... Txantxa? Ze txantxa? Olako aizkola hondi batekin. Ze txantxa izango da, begira. Aizkora honek ez du mozten ikusten trampazko delako. Baina kirtena benetazkoa denez, jipoi ederrak emango dizkeik, mirri! Notizia dakar, zirzar, soinuta zalapar. Zirzar, eguzkia, berde jarri dela bar. Itxuak ikusi du eguzkia berdetzen, hankamotza korrika berria zabaltzen. Mutua deia darka jendeari esaten, gorra ere tartean, guztiak entzuten. Ai, mopila, hori dugu naika. Zirzar, notizia dakar. Zirzar, soinuta zalapar. Zirzar, eguzkia, berde jarri dela bar. Futbolariak dantzan, alkapea
barajan, pilotariak beltzez pasorriak errizan, amaizak eta mojak bozikarria zotzan, ta monarkikoan, errepublika gora! Oi, mutila, hori gainka. Zirzar, notizia dakar. Zirzar, soiutaz alapar. Zirzar, eguzkia, berde jarri dela bat. Lasai, Mirri, lasai. Txirri nau, motel, txirri nau. Ze iruditzen? Ze iruditzen eritxura? Oso gaizki. Orantxe nengoan, prest, belarrondoko bat emateko, Venga, zeusten, Balorio. Entzun ondo, Mirri. Jantzi hau, jantzi diat, ilargitik etorri berri naizelako. Ilargira joan alaiz. Bai? Ai, ilargia, ze polita den ilargia. Oso Amorosoen polita. lekua ilargia. Trearai, dororoi, ripipu. Oi, ilargia. Txirri, Zer? nolakoa da ilargia? Ba, esango diat, isil esango diat, Mirri. Bai. Ilargia ez da Donostia bezain ederra, baina harrigarria da benetan. Mai? Begira, Ze- baditu lurralde zabalak. Eta jendeak, ilargitarrak, oso majoak dira, oso atseginak dira, simpatikoak dira benetan. Ni bezala. Eta hiri gehiena gustatuko zaiana, Mirri. Zer? Ilargian etzegok gravitaterik. Aderki da hori, seguro gaixotasun guztiak aspirinarekin bakarrik sendatzen direla. Mirri, gravitaterik ez dagola esan nahi du, gauzak ez direla lurrera erortzen. Airean geratzen ditut, txoriak bezala. Eta hi ere, han ibilezkero, oinez ibili ordez, egan ibiliko intzake. Bai? Bai? Horben salto egin da eta egan azten da? Bai? Zue merezidu ilargira joate, ez da? Bai? Nahi, txiri Zer? gutzidak mesedez, nire ilargira joan monaut, tarte batean, To, Komprome? jantzi bakaskoa? Mai. Egan ere buruaren tamainakoa den. Oi, egokia! Txikitsuak, manoa agur Euskal Herria! Agur, iranoa, agur. Ez dakit nik gabe nola moldatuko xarete, baina tira, tarte labur baterako izango da. Aur! Ibai, ilargian bizia iztela, Mirri. Eta orain, bat, bita! Pipi, iritsi da Mirri!
Opelas? Pentsatzen nuen ilargitar piloa eango zela hemen, nire ongi etorri emateko? Musika banda edo txistulari taldea alkate soinua jotzeko edo? Ino ez da ben? Badaki segratu den. Denak barre buxari begira dauden oski etxeko telebistan. Normala. Neukere nuke galduko. Eta nola jatxiko nahi hemendik? Txirrik esan dit, hemen gravitaterik ez dagoela. Beraz, txoria bezala ibiltzea badagoela. Egaka, Ea. Jupelas. Txirri, gravitaterik ez dagoela. Fíjate. Ai. Mirri, baina hau ez duk ilargia motela, hau donostia du, hau Bitor Eugenia antzokia du. Ziria sartu dira galaztia. Ai, niri burri maitagarria, eso, ai. Txiribiton horren baita bil. Txiribiton. Joan adi ilargira eta hartuko duk koskorron. Txoi. Txiribiton! Bai, badaki nire azkeneko asmazioa. Bai, espazio untzia gora, esaten dika bestiak, ez da? Esmakillo, espazio untzia gora, hori xe esmatu diat. Espazio untzia ilargira joateko. Xe, eta ikin bidea zikina. Bai, ez daki, ilargian, litzarreria dendak daude kategorizkoak. Bai, dena doan. Eta litzarreria guztiak kromoekin gainera. Joan nahi alduk. Bai, gainera gauza bat, Txiribiton, ilargian txoritxoa bezala ibili aiteke. Txoritxoa, ez dakit nola esango, putrea bezala ire kasuan, Bai, egan egiten du gorlatx, eta ez haitxerontzen, pitzurik ez pau bezala. Segi, bai, bueltazka batekin ilargio partean. Agur, Txiribiton, agur, ta hartu koskorron, tximpor. Orain, maniobraren parte izalena. Aizue, erortzen denean. Hori da ikuste guezen. Txiribiton, ilargia iritsi daiz. Txiribiton, atera. Ikusten dut ez dagoela, ateren behar du. Seguru potolontzi hori lokartu egin dela. Txiribiton! Ilargitar mordua esagokire zaiz! Gauza bat. Deituko aldugu denon artean, ea ateratzen den, Bat, 2 eta 3. Berriro mesedez, bat, 2 eta 3. Ez zitzaion zerbait gertatuko? Itxoin. Seguro potolontziau lokartu egin dela. Hoi! Beraz. Ui! Mira, Txiribiton, non sartu haiz?
Non sartu da txiribitan? Hemen ez, behin. Ai, ama. Hemen, txoin. Zerbait ez dut ulertzen. Hau txiripa batean, ez da ilargia izango, ez? Badaki segertatuen ilargira etorri naiz. Orduan, hemen, salto egin dezake, ez? Azkenean, txoritxoen moduan. Erki. Ui, mesedez, ilargiko ambulantzia babidali, popi. Ilargiko ambulantzia bat bidali. Ai, mesedez. Ilargitan bat! Leoia, elefantea, kirikinoa eta xagua. Hau da, gure zoodantzaria! Errepikan naizeak erantzun, mendi artean dagoen indarra, bizitzan nahi nuke beti entzun. Gure burura etorrita esan, errepikan naizeak erantzun, mendi artean dagoen indarra, bizitzan nahi nuke beti entzun. Laran lara, laran lara, laran lara, laran lara. La
Teknologi berri hauek unkigarriak, ikaragarriak dira. Gezurra dirudi, aparatu txiki honekin, nire mundu osoko lagun guztianekin harremanetan ibiltzen naiz. Ea zen mezu bidali didaten, txirri agurgarria, musikari aparta zera. Tira, Frankfurten ospatzen dugun abesbatza lehiaketarako gonbidatzen zaitugu. Animo eta zorte on. Frankfurt! Frankfurra joango naiz! Frankfurra kantatzera! Baina arazo bat dago. Kantari bakarra duen abesbatza ez dute akaso onartuko? Badakit. Abaoko 4 kantari fitxatuko ditut. Hori da. Primera. Txirrik abesbatzarako 4 kantari profesional behar ditu. Puntu. Alaiak eta martxosoak. Puntu.com. Bidali eta bidali. Ze plana! Ze ondo, haunda plana! Zea bil, Pepitxo, ze berri? Zure mezua jaso berri dut eta laguntzera etorri naiz. Nastu egin naiz, baina ik ez dakik kantatzen eta... Bueno, tira, ez du, desafinatu egiten dut. Baina mezuan, jende alaia jarri duzu. Eta ni oso alaia naiz, Tira, nahikoa. Jarrera egokia dauka bintzat, tira. Hasi prestatzen. Txirrispio, ire mezua jaso diat. Mirri, baina intertzerako kantantea, aiz motel? Exactamente, baina, jende martxosoa jarri du. Bai. Eta supermirri du munduko pailasorik martxosoena. Vale, nahikoa. Jantzi eta iso. Apa, Pepitxo. Txirri, campeón. Txirri, guapeton! Ara, nik ez dut inolako mezurik jaso. Baina mundu guztiak kantuan egin behar badu, nik ere kantuan egingo dut. Tío, bueno! Tira. Hau ez da posible, txiribiton. Mutua aiz, ezin duk hitz egin eta ezin duk kantatu. Ondo zegok, izango aiz zuzendari prestua.
ea denon artean tajuzko zerbait egiten dugun. Tira, tira. Mirri! Orain tokirik txarrena. Do, re, mi, fa, Tira, arrazoi du txibitonek, ea, Pepillo, guazen. Begira, afinatu egin behar dugu, Pepillo, ea. Do, mi, sol, do, sol, mi, do. Ondo da, baritono. I baritono izango da. Vale. Ea, Matixea. Re, fa, la, re, la, fa, re. I soprano, Matixea. Soprano. Do, re, mi, Bartolito ipurtandi, maiola, ikusi zaiola. Mirri, mezzo soprano. Tururu. I mirri playback. Tira, guazen. Potxotxoak arrazoi. Denok kanta bera egin behar diagu. Horixe. Al kompás. Horixe. Beraz, denok nik aukeratutakoa kantatuko dugu. Guztion erregistrotarako hori delako egokiena. Inkisidorakoa, nire bestia politagoa eta martxosoa. Mirrik hortaz ez duk tutik ere lurtzen. Asko zubeda nik esandakoa eta Conforme, Chivitón. Vale, Chivitón, conforme, vale. A dos. Ya. Ema xerrera bada. Potxotxe. Boga, boga, marinela, joan behar dugu, urrutira, Versión laburtu, versión reducida. Mariñela. ¡Boga! Mariñela. ¡Boga! Mariñela. Primera, azkenean zerbait ona egin dugu. Ai, honekin hasi gara gutxi pixkana ikasten. Baina, Frankfurtko abesbatzen lehiaketan irabazteko kantu interaktibo bat beharko genuke. Baxakiat, interaktiboa. Bai. Maritxu nora soaz. Ez! Bai. Ea, mutilok. Mutiko bakarrik. Gurekin batera ingo zuen. Maritxu nora soaz eder galantori. Eta neskatoak. Eta neskak nirekin abestuko duzue? Iturrira Bartolo nahi badezu etorri.
Eta mutilek, iturrian zer dago, neske? Ardo txotxuria. Bioke dango degun nahi dugun guztia. Ados, alkabete! Fuerza, bichera, chiribitón, Bai. dinero, dale fuego. Maritxu nora mutilek, eder galanto, neskatuek! Iturrira Bartolo nahi badezuetor. Mutilek, iturrian zer dago, Ardo txotxuria. beno! Bioke dango dugu nahi duzun guztia. Mila esker, ni orain bai ziur nago Frankfurtko lehiaketan aize irabaziko dugula. Baina txirrispio, puntxuan iritsi nahi baduk, bere alatera borko diagu. Oso ondo, baina Frankfurta joateko mantxo joango gara, Triki-traka. Triki-tron, triki-traka, triki-tron. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Ipurtzulos con tomate, hauntzen bixarrak xaltzan. Abestu zen atzazkala, ogien bitartean. Elefanteen izterra, mantekila pixkatekin. Eta xaguen bustan, korapiloa eginda. Ipurtzulos con tomate, hauntzen bixarrak saltzan. Abestu zen atzazkala, ogien bitartean. Elefanteen izterra, mantekila pixkatekin. Eta xaguen bustan, korapiloa eginda. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai.